Ah, biak, bale, dago gaitzan bat edo bina? Hemen bi eta hemen hiru. Venga, bale. Bale. Zuen ibilbidea ikusita, AHT, abiadura handiko taldea, izan daiteke disko berriaren izenburua. Hombre, igual ez, ze AHT-ak badu lotura zuzena jendeantzat beste zerbaitekin, eta ni ez naiz horren aldekoa eta litzateke gustatuko AHT bezalako disko bat ukitzea. Kontzertuen ostean, bera urrun xamar dago. Ez gaitza loak harrapatu esaten diozue elkarri, egia da batzutan joitxoa ematen digula, bueltan. Urrutitik baldin bada, baina, bueno, egia esan etortzen gara normalki beti kontzertua komentatzen, eta, bueno, karreteran etzeko horrelako ez sustorik, ez lorik, edo lo hartzerik inoiz gertatu. Lehen diskoaren azaletik zenbat meme atera daitezke. Indizkiate asko, batez ere jendeak topatzen ditulako kolore edo forma askotako globo denak, eta beti, AliExpressetik eskatzen duzuna eta iristen zaizuna, horrelako meme pila bat iritsi zaizkit, baina bueno, beti dira oso ongi etorriak. Zein sekretu gordetzen dute bortziriek horrenbeste artista on sortzeko? Aipatutako ez, nik uste dut komunikazio oso sanoa dagoela artista denen artean, eta azkenean erreferente diren horiek hasiera batean, gero lagun bihurtzen direla, eta horrela sortzea eta musika munduan murgiltzea askoz errazagoa dela. Kontzertu hastear dela, balduzu konta daitekeen maniarik. Badut bat, eta denek ite diate, bi ditut. Bat dela, kriston lotxa mate dite, baina bat da beti, izaten dugula horrelako lurrunezko plantxa bat, eta plantxatzen ditut nire arropak kontzertua baino lehen, eta gero igual pasatzen ditut 10-15 minutu horrazten. Baina, ze gero dantzan hasten naizenean, hile guzti jotzen zaizkit alde guztitara, orduan plantxa eta horrazia. Ondo, no? Olako zerbait? Bale.